txiridu badonetik dagoena, Jurgi Mendiluze Zuloa. Horrek, Iñaki Portula Romegunarren kontra jardungo da momentu hontan. Bat emetikan Elizaldea bilduko da, Iñaki Elizaldi frontoi aldea. Biarri, laren giruko dia baina. Pesta harria tira behar du. Eta Iñaki Aizperro harria. 10 minutuko saio izango da. Luis horrek, hor dago plazan erdi, horrek emango dio azena eta horrek neurtuko ditu egiten dian lanak. Beraz, hau egunkautakon, bigarren txanda etorriko da, Gabi eta Imanol. Hori esplikatuko dut gero. Beraz, azera eman da, zailtasun asko dauzka. Aldekuek gutxi. Garbizian saio bat egin dute. Putzemazkiakin ura hundinenak entzen, baina horretik ere ura asko dago. Eta lehorrak ere zaila dara hau, eta ematen du erresago jokardura, baina personan estabilidadia asko galtzen da humedadiekin, hori geok ere probatzen dugu. Sobrekarga edo gainkarga dauka, 34 kiloko pixua ardeina gainean da gara. Eta Jurgik ere badau zerbait. Lareun kilo harria eta kolpez harritu, nine hartuko dezuten ere naiz larritu, apustuak gorantza egin behar ditu, baurreko urtean Eliza mugitu, baurreko urtean Eliza mugitu. Eliza mugituko dutenik ez uste, apustuak egiten hemen urtez urte, nik Katalinen alde berak zebertute, harria azkarrago eramango luke, harria azkarrago eramango luke. Ematza joazena, lehen aitatu bezala, Gabik, festa harrinekin.
Zortzi baiez. Gio ikusiko ditu. Ondo, Ibernol. Txaloiek, ezita. Apagabai, intentera zerrak eta txaloa. Ez dugu, bukatzen denen, saio, gizaproa saioa bukatzen denen. Patrinien bazkatzeko aukera egigu. Baina txartela behar da. Eta horrekoa, ez da arretiai, Iñaki tira garida, eta Jurgi Eizerroi arretiai. Lehen entzatu duzela. Hortxe, lanan erdik, plazan erdik, lanan ez. Apainak. Eta Jurgik zaztikin, jainkarra. Ematen dio, azkeneko saio, ebentxe. Ben laguntzari, egitzeko bultzatzari, nik saiatzenak egitzatzen nahi beraz. Oso ondo. Baina kontutan egiten plaza ez da dagoela onia, oso onia. Tirak aurkatu. Seguridade horrek hartu behar duzkate eta horregatik jartu luze batzuk ondoren. Venga, azken ez dian aurren ondoren hartu behiten ikusi ditugu. Eta baita ere, oinetakoak, bakoitzak bere eran tiratzen dut, eta beraz, baita ere behar du guztirako, legorreko, eta oinetako asko aldatuta ikusi ditugu.
Vale, venga, va a ser. Portula Rume, atoz, 3 plaza, zinta bat eta 85 zentimetro egin dago lana. Laugarren gelditu da. Hirugarren, Jurgi, 3 plaza, 3 zinta eta 86 zentimetro. Eta Imanolek 4 plaza, zinta bat eta 55 zentimetro. Eta Gabik 4 plaza, 6 zentimetro eta 88 zentimetro. Beraz, gaurko txapelduna Gabriel Sarasola Ibergoien. Eskerrik asko denoi. Gauz bat argitu behar den, hemen oroigarri hauek azpiron harrilanak eginak dirala. Antonio León eta Jon Portu berak egin dituzte eskulan hauek eta gainera esan behar da gutxitan gertatzen den gauz bat da. Doainik egin dituzte 4 oroigarri hauek. Eskerrik asko, Antonio, Jon. Guke lana egin dugu, baina hau ite gore lana ibierra dago eta Jose Eli eta Jose Maitza gore bago, zoze. Eskerrik asko.